Egun on denoi berriz ere, zeuekin gatoz. Kriston beroa egiten du, ez al dala? Bai, gehiegi. Nik emango, osea, estamos aquí en menos Biziraupena dago kolokan momentu hauetan. Bai, nabil aquí. Sahara gurean. Bai. Sahararekin bat eginez. Espero dugu zuek gure falta somatu izana. Hauxe da formatu berria, hilabetean behin. Hilabetean behin. Ja ez dizuegu horrenbesteko matraka ematen. Hori da. Bueno, gogora dezagun, gero, uztaila dator, eta uztailarekin bat, uztaila huele a jaias de Barakaldo siempre. Bai. Hay algunos que se cambian por jaias de Santurtzi, pero eso es gentuza. Gentuza. Eso es gente que no es Sasikumeak. No es, hori da. Eso es que no cree en los microchauvinismos de amar al barrio. Hori da. Y las ciudades. Gora Baraka, bera Santurtziko jaiak eta mierda horiek. Bera Santurtzi. Bai. Volumen 2. Eta gauzatxoak datoz. Vale. Vale, Gauzatxoak datoz. Nik etorri naiz aquí de nuevas, yo no he traído nada, no he preparado nada, niri berdin zait. Gero helduko diogu horri. Ah, vale. Baina, Ojo. dagoeneko Barakaldoko jaiak aipatu dituzunez, Vale. gauzatxoak datoz, Vale. Barakaldoko jaietarako. Eta, Exclusivas, Ander Ezeiza. Exclusivas. Ezetz asmatu nortzuk izango diren txupineroak eta pregoilariak aurtengo Barakaldoko jaietan. Eta hori esan dezakezu, osea, en plan rollo, se puede decir. Pregoilariarena ez nago horren ziur. Ah, vale. Ba, Txupineroena, bai, ze zabaldu dute lau Ah. haizetara. Orduan, Bueno, igual, zure, osea, igual zabaldu dute zure zirkuluan edo halako zeo zer, Bueno, baina, y luego besteok ez dakigu ezer, baina bueno. Niri heldu zait, baina ni ez naiz Claro. konparsa horretakoa. Orduan, eta sekretu Así que a mí me la suda. O sea, como no soy de esa comparsa, hostia, cuidado con esa guerra, Zabalduko dut. Ah. Edo ez. Edo bai. Edo Zer deritzozu Egoitz? Errua zugan jarriko dut. Ah, niri ipiniko didazu. Bai. Yo, Gero errieta egiten baldin si badiote. estaría en directo, si nos hubiésemos modernizado y estaríamos en Twitch, diría que hable la gente, baina no va a hablar nadie. Entonces, eta komentarioak bakarrik ipintzen ditut nik eta Monsieur... Bueno, ze arraio? Ze. Ez dut esango. Ah, vale. Sorpresatxoa. Osea, es que es así este chico osea, hartzen du karamelo bat, ipintzen dizu ahoan, eta gero kentzen dizu. Hala Hola ba. da. Etor zaitezte, agian ezagunen bat edo beste ikusiko duzue. Edo ez, edo igual ez daukagu hainbeste kultura, eta ez mozkin ez ez, ni idea. Udaletxeko balkoi horretan, ea zer iruditzen. Nik ez dut uste que pueda superar a nuestro don Periko Solabarria. Ez, a ber, hori gaindiezina da. Hori da, hori da. Hori Eso es imposible de gaindiezina da. Esto es como ver jugar bai. a Iribar. Osea, A los futboleros. Periko Solabarria da Barakaldoko Eso es. Hugo Chávez Frías. Orduan, Eso es la avenida de Cristo Barakaldés. Orduan, hori gaindiezina da. Falta una representación gallega, ¿no? Comparar Igual. a Dios con un gitano. Bakizue. Adiós. Nada, Ahotxankla no se responsabiliza. Bueno, He eta oído parofobia. Hori, A gure gomendioa. Barakaldoko gomendioa. jaietarako egon zaitezte prest, gauzatxoak datoz eta. Eta guk zeo zer egingo dugu, osea, agertuko gara han jaietan Hombre, eta pues, claro. Ah, vale. Hau, txankletero korresponsalak everywhere. Ah, vale, vale. Eta hain justu Eta Santurtziko jaietan? Evidentemente ez. Ez baldin bada jendea iraintzeko eta esateko Anderren aurpegia izan da, rollo... A ver, ¿qué me estás vacilando? O no. ¿Quién es, qué es Santurtzi? Osea, ni joango nintzateke Santurtzira eta esango nioke, ¿Qué va eso? Pero tú payaso, de que zer egiten duzu hemen. Eta, Bueno, Santurtziko jendea agertzen bada, Barakaldotik? Santurtzi Egingo dugu ongi etorriak izan daitezela, Ah, ah. noski. Ah, eso es. Hori da, zera, gustu ona daukan jendea. Hori da, hori da. Eta horrelako jendea Kartelón, estimatu behar jaias da. de Barakaldo gainera, eh. Bai. Bueno, bai. Txantxa. Ah, Txantxetan den. Ah. Joder, pues niri gustatzen zait. Ah, vale, pozten naiz. Bueno, eta lehen aipatu duzu. Después de esta crítica sociocultural a Barakaldo y a la geopolítica de margen izquierda. A ver, Estamos muy PNV, espesos, eh? zer nahi duzu? Ez. Estamos muy espesos. Bai, bueno, a ber, Beroan, nik heldu nahi diot zuk lehen esandakoari. Egoitzek esan du, programa hasi bezain pronto, bera, ez dakit zer, ez dakiela oso ondo, ze hain justu, eta oraintxe bertan aipatu berri dut nik, berria non ahotxanklak han. Eta gurekin daukagu Barakaldoko Mikel Aiestaran, corresponsal de guerra right now, live, zuzenean, en directo, egon da gure Egoitz ahotxankleteroa Polonian. Ez du esan, osea, esan du Mikel Aiestaran que no Pablo González, ojo. Que no se le escape esto Que no. la noticia. A ver, Pablo A la González, peña, en el momento que te meten en el maco, ya uzten diozu Ya dejas de barriak emateari, eso es. orduan. Ya, tu situación no importa, ya. Duras palabras de Ander. Konta iguzu, egon zara gerra frontetik oso gertu. Bueno, oso De hecho, Ukrainarekin aktiboki kolaboratzen duen estatu batean, Polonian hain zuzen ere, zer dakarkiguzu? Ah, nik esan behar dizut gauza bat, eta nik uste dut, con este resumen yo creo que se va a entender muy bien. Eta pertsona bat gurutzatu zen, eta esan zidan, bueno, pertsona bat, una señora ya de avanzada edad hemen, Barakaldokoa, eta esan zidan, zelan Polonia, no sé qué, eta esan nion, ba, nik ondo egon nintzen, ze nik ez nintzen justo en el fronte, sabes? Yo no soy el de Save the Children diciendo, estamos aquí en la frontera, sabes? O sea, YouTubeen agertzen dena eso es, YouTubeen agertzen dena. Que por cierto, tiene la pasta, la chaqueta, hace ese anuncio y se pira, seguramente pa su puta casa. Hombre, nos ha jodido. Bai, bai, bai. Dios salve a las ONGs. Orduan. Eta haien zurikeria. Hori da. Eta horregatik esan nion, bueno, ba, ni Polonian ondo egon nintzen, osea, egon nintzen Varsovian, gero Gdansk, no sé qué, osea, lasaitasunez, eta esan zidan, esto es como la gente que venía de España a decirnos cosas cuando había una bomba de ETA en Donosti. Dice, esto es lo mismo, eta esan nion, pues, un poco mal no está la señora pa ¿Sabes? Osea, halako zeozer. Nik oso ondo egon nintzen Varsovian egia da, es muy ciudad, niri ez zidan bat ere gustatu, ze da, pues, un intento de la nueva, ¿sabes? Metrópolis ahí europea, ze da kriston, ze bi, zeuden nola da, rascacielos eta halakoa? Bai, etxe orratzak. Etxe orratzak, begira ez dut inoiz entzun euskaraz. Etxe orratzak, kriston etxe orratzak, egia Bai, eh? esan da. Varsovian, eta gero Gdansk oso polita da. Ikusi ahal baduzue, ba. Orduan, ez zenuen ezer igarri, ez zenuen, No había helicópteros, no se oían bombas de fondo, no... Algún nazi que otro sí que había por ahí, suelto, pues hori ikusten. Ah, bai. Varsovian militarrak zeuden, eh? Pero militarrak rollo de pun, con mi mochilita y con mi Txarraska. Y con mi chapa del que país que soy. Por cierto, gente canadiense y gente estadounidense había bastante vestida de militar. Es decir, mercenarios. O sea, y aquí en esa suela vamos a sobrepasar. Vamos a sobrepasar la censura diciendo, baina, bai. Eta niri hori a mí me dejó un poco trastocado, baina bueno. Bai. Trastocado no, pero nada que no se haya visto, que no veáis en los medios de comunicación. Bueno, Que hori no ez da sea, que no sea la horrenbeste ikusten, eh? sexta. O ETB1. O ETB2. Venga, un saludo. Eta honarte Eta honarte. gure gerra partea. Bueno, Txin, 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 txin. Ah, seguruena, ze kazetariek baino informazio askoz esanguratsuagoa, ze badakizue kazetariek euren hotel, geletatik ematen dituzte gerra parteak, beraz, Bai, eh? gure ahotxankletadako, parte, gerra parte hau, honek balio bera dauka. Eso es. Despido la conexión, muchas gracias, Ander Ceiza. Retornamos la conexión. Retornamos la conexión. Eta itzul gaitezen, Barakaldoko errealitatera. Hurrengoan, uste dut hartuko dudala mugikorra eta egingo dudala han, zuzenean. Nola ikusten duzu? Bai, ez, bai. Ba, izango litzateke la puta bomba. Vale, ba, hurrengoan egingo dut. Eta La bomba. Bota ez. Putin, guiño, guiño. Liga de Fútbol Profesional, no a la invasión, guiño, guiño. Hori ez dut ulertu. Ez dut, ba, karteletan ipintzen zuten, markadorean, cuando estabas Ah, bai. viendo tú, cuando tú estabas con tu opio así tranquilo, esnifando un poquito de opio los domingos por la tarde, el Atleti baila reggae. Orduan, estabas tú tan tranquilo y te ponían los de la Liga de Fútbol Profesional, no a la invasión. Ah, Me bai. cago en tu puta vida. Hau, behin baino gehiagotan komentatu dugu. Bai. Eta Palestinan gertatzen denean Tebas, zerbait hor. Tebas, hijo de puta. Bueno, Tebas? tu madre no tiene nada que ver, pero Tebas, de la Liga de Fútbol, un directivo de estos, Bai. un rico. Bai, buruetako bat. Bai. Bueno, A lo que vamos. Esaten nuen moduan, itzul gaitezen Bai. Barakaldora eta Barakaldon ere. Reconectamos. Barakaldo. Barakaldon ere gauzatxoak datoz. Bueno. Eta badakizue pandemia batean, bete-betean sartuta egon garela, baina dagoeneko ateratzen ari garen honetan, Alazipok bere urteroko ikasturte bukaerako jaia berriz ere martxan jarriko du. Begira, begira Ander nola egiten du presioa para que este programa salga hoy, para que bihar eduki dezazuela. Gaur dela, vale. O sea, publicidad a la Sipo, eh? Pa que luego Gero kejatzeko. Pa que luego nos echen de locales. Hori da, eta ez dakit, niri, oso polita iruditu zait, ze, ez dakit, honek esan nahi du ja pandemia, ya está. Ya está, ya bukatu dala eta Ahora es un resfriado. Hori da. Lo que antes era una virulencia de kilo, lo que antes, bueno, Txinan oraindik txarto daude. Esto nik uste dut izango dela bumerang bat bezala. Pero bueno, yo me voy a callar porque no soy la bruja Lola tampoco. Eta momentuz ez daukat nik hemen aquí pa leer el futuro. Porque si no te diría, pues la independencia de Euskal Herria llega en tal año, pero todavía no sabemos. Orduan. Eta honetaz aparte, izango naiz apur bat instituzionala, eta, kontatuko dut aurten ¿Hay algo que nos quieras decir, Ander? Te han empezado a pagar a la SIPO y las instituciones para que hagas Pues publicidad. poca broma, aurrekoan egon nintzen, bertso bat abesten, alkatearen aurrean, eta ja, hasi naiz, migak egiten, zinegotzi batekin, altas esferasekoa. Ojo, ojo, ojo. Ahotxanklak, PNV, su propio fíchame. canal de Ahotxanklak, PNV. Hostia, nuen hartu. Ahotxanklak, su propio canal de televisión. Yo lo veo. Lo veo. En vez de De hecho, ETV lau, Ahotxanklak TV. 24/7. De hecho, Telesazpin agertu nintzen, poca broma nirekin, eh? Bai, eh? Bai. Baina orain dela gutxi. Me voy yo a una semana y aparecemos ya en medios convencionales, tal. Tú antes molabas, Antes Ander. molaba. Tú antes molabas. Me estoy vendiendo. Un poco, sí. Es que ikusten dut, honek, dirurik ez duela ematen, claro. Berriak gutaz paso egiten du, Bai, oso. osea, hor geneuzkan gure esperantzak, argian ere bai, gutaz egiten du paso jende guztiak, eta pues, al PNV que más, Bai, arriba, que más Al PNV caliente. que más arrime. Al PNV que más arrime. O sea, y todo esto es traicionero el Ander, o sea, me voy una semana. Se institucionaliza, ta gainera niri Es que, claro, abandonatzen nauzu. Ah, claro, claro, Es que, osea, claro, eta niri ez hor didazu Polonian, ez dakit itzuliko zaren, hor, jesartuko zaren gerran, Putinek hilko zaituen, osea, ni hemen nago bakarrik, eta claro, nik, me tengo que buscar las castañas. Eta hemen, bakailaoa mozten duena PNV da. Vale, bien, bien, vale. Ba, pues, siguiente idea de Ahotxanklak, nos vamos a hacer Bizum y aceptamos donaciones por Bizum. De hecho, hasiko naiz, gure aurreko programa guztiak, eraldatzen, Ah, bai. eta zerbait, desegokia esaten dugun bakoitzean jarriko dut pi bat. Ah, bueno, bueno, pues Edo entonces, Ortuzar. Pues entonces, cada vez que digamos Urkull. Ay, pintzen dugu, en vez de pitido, pues te decimos Urkull. Eta hau no sé qué, tal. Amaia del Cap. CPA egin behar duguna da Urkullu. Tal, plan. Bueno. Pues muy mal me parece esto, ¿eh? Pero bueno, tú tranquilo. Vas a empezar a monetizar entonces todo lo de Ahotxanklak. Se van a monetizar los programas de YouTube. Bai, ¿Cómo bai. cambiará? Esto ya da elkarrizketa bat, ¿eh? Hemen en directo. Kontua, Señor Ander Ezeiza, ¿qué va a hacer ahora con Ahotxanklak? ¿Cuál es el futuro de Ahotxanklak? Ba izango naiz, ba horixe, bozgorailu bat. Aha. Jendeak orain artean bezala entzuten ez duen bozgorailu bat. Hau da, erabat alperrikakoa, baina nire Patrikek bereziki eskertuko dutena. Dios mío, lo hemos perdido. <laughs> Vale, hurrengo hau txanklak izango da Egoitz bakarrik, vale? Pues, así, monologo izango da. Solitario. Solitario. Hasta aquí bueno. he llegado, chanclac. O sea, niño, ya dejamos. This is the end. This is the end, my only friend. Hasta aquí llegaría Otxanklak. Se va a despedir este programa. ¿Será nuestro último programa, izan el Ez. Barakaldo jaietan? Tontokeriak alde batera. Ah, vale, vale. No, this is all a lie. Hau da, gezurra. Ah, vale, vale. Eta, baina, bueno, Pero moztu iazu, te has eta institucionalizado, vas a dar noticias institucionales. Bat bai, bat eman nahi dut. Pues te has vendido, ya está. No hay, no hay Bai, más, tomar por culo. Bueno, emango dut, a tomar por el culo. Vale, vale, bai, bai. Aurten ospatu da Portugaleteren 7. urteurrena. Hala. O sea, y dando noticias aquí, o sea, nosotros fomentando el microchauvinismo de Barakaldo. Ezkerraldea, a ver. Ah, orain ezkerraldea. Santurtzira esan diozu ez Bai, es que, a diozula. ver, es que ezkerraldea friends, osea, esan nahi dut. Vale, vale. Santurtzik egiten digu gerra urtero jaietan, eta gainera, pozik egonez eta birritan ospatzen dituzte jaiak, santurtziarrek osea, haiek ospatzen dituzte Carmenak bakarrik Barakaldori kontra egitearren. Osea, hori da haien Podemos llamar los contras a la gente de Berez, Berez. euren jaiak San Jorgetan dira. Eta ospatzen dituzte bi jai. Faborez, ez. Vale, Ahotxanklaren programa hau deituko da Santurtzi Tough Life. <laughs> Santurtzi Tough Tough Life. Santurtzi Bueno, a ver, PNF. ¿qué? Tu noticia que te han subvencionado, venga, eh. Venga, la noticia que te han subvencionado. Que Ya está, hori izan. Ah, hori izan. Bai. Portugal. ¿Y te han dado algo de pasta por eso? No. Ez. Ez. Y entonces, ¿a qué viene noticias de eso? A dar pena. O sea, ah. <laughs> A ver si no, a ver si nos patrocinan. Gauza da, nik hemen nentorren pixka bat urduri, ze ez neukan ideiarik, ez neukan berririk, eta Ander esan du, bai, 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 bai. Ah, ni, oraindik Kriston ideia dauka, kriston berria daukat. Ez dut bukatu. Una de Portugalete, otra de mi viaje, <laughs> que lo ha cogido y lo ha monetizado, como ha querido. Le ha dicho, o sea, ha hecho como si fuera un viaje a Chancletero, que para nada. Porque si vamos nosotros dos en un mismo viaje, igual ni despega el avión de las primeras burradas que soltamos ya. Orduan, bueno, pues esto son las noticias de Ander Ezeiza. Muchas gracias. Berri gehiago dauzkat, Ah, bueno, lasai egon zaitez. Vale, vale, vale. Nola ez, nire frikismoari jarraituta, Ah, bai. bertsolaritza. Bertsolaritza, hombre. Hombre. Bertsolaritza da bizitza. Bertsolaritza da bizitza. Araban Araban. egin da finala. Bertso txapelketako Arabako finala. Eta irabazi du finalista gazteenak, Peru Abarrategik. Zenbat urterekin? 24, oker ez banago. Eta hori da gazteena. Hori da gazteena. Bueno. Bai. Hau da, no? Bertsolaritza da, pixka bat, como ser presidente de un gobierno, ¿no? O sea, hasta que no tengas 30 urte edo, no te ven válido para defender Euskal Herriko txapelketan, ¿no? O sea, halako zeo zer. A ver, normalean puedes llegar al poder como Biden, ya que ya saluda al aire y le da igual todo, ya. O sea, que tiene una demencia como mi puta cabeza, ya, casi. Baina, bueno. Joder, baina. Biden, pobre vete ya. abuelo. Pobre abuelo, no. O sea, que se vaya ya. Si es un abuelo poderoso, es como Trump. Trump es un abuelo, pero no le voy a... O sea, no me voy a dejar de bañar por ello. O sea... Bueno, Oso ondo, zorionak. Zorionak, porque, joder, 24 urtekin txapelketa bat irabaztea, Bai, ostia. zorionak hemendik, Peru. Bai. Badakigu berriak egin dizula elkarrizketa, eta hainbat hedabide garrantzitsuk, baina Baina. inoiz, ez dakit, nolabait, helduko balitzaizu programa hau, jakin dezazun Ez dut uste. gu ere prest gaudela zuri elkarrizketa bat egiteko eta gustatuko litzaigukela gurean zu izatea eta prest bazeunde, faborez jar zaitezte gurekin harremanetan. Polita izango litzateke. Espera, bueno, tienes ahí una araña que te está subiendo pa'l cuello. Ahí es. Listo, kendu dut. Bai, es que estamos aquí a chancla, Bai, hipismo. ar mi arma. Ahí va la hostia. Ya faltaba, que no me acordaba yo de estas movidas, me cago en la hostia. Ander eta bere txiste txarrak. Baina, bueno, ondo, Bai, ondo. ahotxankla bat naiz zer egingo diot? Zer egingo diot. Eta non eta hemen. Eta, bueno, eman dudan azken berri honekin lotuta, dagoeneko hasiko da martxan behingoagatik Euskal Herriko bertso txapelketa udazkenean. Oh! Oh, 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 oh. Baina, hijos de puta. Ahí va. A ver, a ver. Ez dakit dakizun. Bueno, uste dut aipatu genuela gure programaren batean, baina mugituko dute finala Beketik Ah, bai, Nafarroa bai, Arenara. Bai, oso txarto. Lapurrak. Oso txarto. Oso txarto. Hori ez da egiten. Zer da, osea, zer dago han? ¿Sabes? ¿Qué hay en el Navarra Arena para...? Navarra Arenan ez dakit. Navarran, faxistak. Pila bat. Hombre, Navarra tiene cadenas por adentro y por afuera. Bai, eta katolikoak, eta Opus Deikoak, eta umeak trumilka. Trumilka. Máquina, máquina. Vale. Horra joan nahi duzue? Serio? Horiengana? Noiz da, final txapelketa, ja badakigu Abenduan. Data, ah, vale. Abenduan. Ah, Bai. abenduan Nafarroan, oso ondo. Jakin dezazuela, Euskalmeteko ez baduzue asko segitzen, que nieva bastante ahí en diciembre. Entonces va a ser unas risas llegar hasta allí. Korrika 2.0. Hori da. Elur gainean berriz ere Euskal Herria martxan. Eta nola izango da, orduan, ez dakigu oraindik, ez? Zenbat klasifikazioa falta dira? Ez dira hasi, hasiko da, uste dut irailean edo hasiko dala, eta probak egingo dira, eta hor Nik badaukat ja, Zortzikotea. Ah, pertsona bat. Nik ja daukat pertsona bat, eta da gure txapelduna hemen esan genuena, txapeldun bakarra dela, Nafarratik datozena. Nor? Eta irabaziko duela. Nor? Ez dut esango ze jendea jakin behar du. Ja. Nik uste dut badakit zein dan. Eta? SS, hasten da bere izena. Bai. Ah. Eta aioa, termina, amaitzen da. Adibidez. Bai, bai. We are with you. Bai, nik, osea, nire favoritoa da, eh? Vamos, lo tengo más claro que... Ikusiko dugu zer egiteko kapaza den. Ba, oso ondo. Bueno. 21 minutu daramatzagu. Bai. Es uno de esos, Eta azkenengo berria. Bai. Guk guztiok jasaten ari garen hau. Kriston beroa egiten du. Ah, bai. Hostia, no seas como las noticias, eh? Uy, qué calor hace en Sevilla. Ya, ya. En Sevilla siempre tiene que hacer calor. Bai, baina Euskal Herrian, aste honetan Osea, hau da, Bero, bai. Daramatzagu, horrible. nik uste dut 33 gradu daukagu hemen gauden lekuan eta gerizpean gaudela. Beroketa globala existatzen zuten horiek zer? Zer diozue orain? Non daude? Non daude? Where are you? Where are you? ¿Qué? ¿Qué? Suscribirse. Que os suscribáis. Campanilla, eskila jo. Osea, campanilla. Eskiltxoa. Eskiltxoa, ojo, Bai. eh. Skills. Skills. Skillstxoa. Skills in the eskila. Eskila da campana. Bai, ya, lo saca por contexto un poco, tampoco te creas que yo soy aquí de tus, no soy tan bueno como tus amigos del Euskadi Buru Batza que te dan dinero. Por mencionar aquí. Euskadi Buru Batza. Por, vale, hurrengoan, orduan, Ahotxanklak, hurrengoan, Barakaldoko el siguiente vídeo, jaietan. bai, y será monetizado ya ese vídeo ya. Será monetizado. Será monetizado. Vamos a hacernos Bizum también, cuenta de Bizum. Voy a apuntar yo el número, que nik egin dut Bizum. Yo ya estoy ya... Ahotxanklas forever and ever. Eso es. 24/7. 24/7. Petando la máxima. 24 7, 13 12, beti. 24 7, 13 12. Eta, Ez hizo falta, osea. Claro. A ver, había que hacer, beti, egin behar zaio, estatuko gorputz horri, Hori, gorputz. gorputz horri. A ese cuerpo escombro. A ese cuerpo. Erreferentzia, Hori da. nola ez, nola ez. Cuerpo de... Bai. Oye, gauza zer? bat, vale, daramatzagu ja. Bai. Nik ahotxanklak deituko nion ahotxanklak hipismo lasaia. Hipismo lasaia, bai. Bai, Ze ez dugu ze aipatu, izan- baino gaur ez gaude gure ohiko lekuan. Ohiko zuloan. Bai, Ze eta apurtu parkera digute berriz ere, nos echan de todos los lados, es increíble. Bai, eta ez baldin bagaituzte, osea, tampoco nos hacen aprecio. Claro. Berria. Suscribir sus berria también. Pa ver cuántas veces nos podéis denunciar por cada vez que os digamos. Que gauza bat, bai, nik nabil Bai. mikrofonoekin Bai. eta holan, nabil frogak egiten. Parke batean gaude. Parke batean gaude, grabadora batekin. Gaur Bastante buena, estamos sacando bastante rendimiento. Grabadora honi, bai, decente. Bai, bai, decente. Bai, zer esatera zindoazen? Bai, dinot que nik nabil frogak egiten, ea ja amaitzen dudan, eta nire ideia da hurrengo urtean mikrofono batzuekin egitea. Wow, upgrade. Upgrade, eta con soinu tarjeta batekin, ez dakit ondo esaten den, Ojo, baina ojo. Hurrengo urtean, si la gente se suscribe y nos da dinero, <laughs> alquilar incluso un sitio, ba... No, bai, baina... Horretarako behar dugu gure lagunen bultzadatxo bat. Hori da, campana. Bultzadatxo berrien garaia da. Berrien ez, berriei ez eman bultzada eman gure. Bueno, que Bueno, hace mucho bai, calor. Bai, no, agur. Agur, eskerrik asko. Zer izango da programaren izena esan dugu? Hau, hipismo lasaia. Hipismo lasaia, 13, 12. Santurtzi fuck off. STZ. STZ, STZ. STZ, egingo dugu un popatik hartzera, baina ere rollo como fuck, ¿sabes? Fuck cops, ipintzen duen kamiseta. Bai. Por ejemplo, se me ocurre ese ejemplo. <laughs> No me digas por qué. Santurtzi popatik hartzera edo halako zeo zer. Edo sinonimoak, zuk zara el que tiene ahí el hiztegi en la cabeza. Antzarak ferratzera izan daiteke. Ojo, ojo. Ojo. Me lo tienes que escribir porque no voy a saber escribir eso. Baina, bueno, eta ondo. Beste gauza bat esango dut, eta honekin ni uste dut amaituko dala. Bueno, egon azkenean, hoi baino luzeago. Bai. Egon nintzen Gernikako pertsona batekin, oso ona, bertsolaritzan, Aditua. aditua, bai. Eta gainera raparekin hasi da, gauzak egiten eta holan, eta Nor? Oso, ez dakit bere, ez du gogoratzen orain bere izena artistikoa, ez, kakotxen artean. Eta bere izen normala? Eta bere izen normala Koldo zen. Koldo zer, gezurraga? Ez dakit, ez dakit. Nik tal... Bueno, Bai, ja, eta esan zidan, eta esan nion zer, eta ni Barakaldokoa naiz, no sé qué, tal, en plan, euskaraz hitz egiten ja ari ginela, eta esan zidan, ba, nik egon naiz Rontegi bezala, maisu, bueno, maisu, ez dakit primaria edo infantil, ez dakit. Bai. Eta esan nion zer, eta nola ikusten duzu, euskarako, dice, ba nik eskertzen dut jendearekin egotea, ze Euskal Herriko parte bat da, eta beti egin dugu en plan rollo, meh esta gente de Barakaldo. Muzina. Hori da. Baina, pues, osea, como errespetuz hitz egiten zuen Barakaldoz. Hori, hori, eskerrik asko, hori. Koldo, ez du, hau ez Eskerrik du asko, entzungo, ni de coña, baina, bueno. Ez gaitu entzungo, baina hemendik gure eskerrik beroenak. Hori da osea, una persona de Gernika que diga, pues la gente de Barakaldo también, oye, euskara aritzen dena, baita jende... Barakaldo is in the map. Eso es. Eso es. Eta txankleekin bat. Eta berri on gozo honekin bagoaz. diosala egingo dizuegu entzule maiteak. Eskerrik asko, Ander Ezeiza, betiko lez. Eskerrik asko, Poloniako korrespontsala, Egoitz. Despedimos la conexión. Despedimos la conexión. Corto y cambio y cierro edo, bueno, ez dakit nola rayos esaten den. Bai, corto y cambio, bai. Agur, ondo segi. Agur. Hurrengora arte. Bueno, oso ondo atera zaigu, eh. Bai. Espera. Oso ondo, oso ondo. Puta madre zelako beroa. Ahí va, tú. Buah, esto lo he dejado. Nada.